Con el primer punto, lectura y aprobación de las actas de las sesiones celebradas los días 25 y 27 de marzo de 2019. Si nadie tiene nada que alegar, quedan aprobadas las actas. Vamos con el segundo punto. Comparecencia a petición de la Comisión a fin de dar su opinión sobre la propuesta realizada por el Gobierno para que a partir del curso 2019-2020 las asociaciones de madres y padres que así lo deseen y tras la aprobación del órgano máximo de representación del centro gestionen directamente el servicio de comedores de su centro. Para ello vamos a dar la bienvenida a Amaia Jauriberri Goenaga, kudeaketa ekonomikaren zuzendaria, ongi etorri, Olatz Garamendiranda, administrazio eta zerbitzuen sailburu ordea, ongi etorri, y a Cristina Uriarte, hezkuntzako sailburua, ongi etorri. Tiene la palabra la representante del grupo de H. Bildu, la señora López de Arroyo. Bai, eskerrik asko eta, arratsaldeon Uriarte andrea eta ere bai taldeari. Hasi baino lehen eskerrak eman etortxagatik zerbait esatearren, ez? 3 hilabete pasa direla eta 3 hilabete ekimena aurkeztu genuenetik eta esan dezakegu iraungita dagoela, baina gaiak ikusi dugu orain kalean ere pil-pilean jarraitzen du eta sektorean ezinegona dago. 3 hilabete hauetan ez da ezer mugitu eta erabaki arduratsu bat beharrezkoa dela pentsatzen dugu, lehen bai lehen. Ez dago inolako ziurtasunik eta azken hilabete hauetan egoerak ezinegona sortu du. Zuen adierazpen ezberdinek zoro moduan utzi dituzte langile eta familiak. Gero eta ziurtasun gutxiago daukagu eta zer esanik ez guraso elkarteek. Gaur gauza bat esan, bihar beste bat, eta horrela beti. Ez bakarri jantokien gaiarekin, hezkuntza sailaren politikare bai, egiteko eredua bihurtu da, ez? Gaurra, bihar be, alde batetik ikerketa batzordea bukatu da, eta argi ikusi da enpresa batzuk onuradun suertatu direla, eta gaizki deitutako eredu zuzenak ekarri gaitu egoera honetara. Enpresa batzuk aberastu, egungo eredu hau agortuta dagoelako, eta hori, baimendu duelako, ez? Beste aldetik, gobernuko azken mugimenduek erakusten digute zuentzat ere eredua agortuta dagoela. Naiz eta ez aitortu, eta termometro moduan erabiltzen dituzue medietako albiste eta titularrak eragileen erantzunen zain. Kontrakotasunak ikusita argi dago gobernua bide gurutze estu batean dagoela. Nora joan jakin gabe. Hezkuntza komunitatea urduri, jangeletako langileak haserre, familiak zain, politikariok ardura hartu beharrean, eta gobernuak beste aldera begira jarraitzen du, ez? Argazki hau ikusita, egoera ez da batere erreza, hori egia da. Erantzunkizun politikoa beharrezkoa eta urgentea da. Eta gobernu honek, badaki, ez? Orduan, galdera bat, fundamentuzko zerbait aurkeztuko duzue gaur, edo berdin jarraituko duzue, edo jakin nahi dugu ea nolakoa dagoen egoera. Badakizue, Euskal Herria Bildurentzat, eredu itxi honek ez duela balio guztiontzat, erabakitzeko eskubidea bermatu beharko genuke denontzat. Ikastetxe bakoitzak bere eredua erabakitzeko eskubidea eta aukera izan behar du, eredu berria, burujabea, ekologikoa eta noski eta importantena gainera ezitzailea hori da gure proposamena. Tokiko garapena bermatuko duena eta gazteen jantokia aukera bihur dadila. 4 ildo horietan oinarrituta dagoen edozein bide babestuko dugu, EH Bilduren partetik. Para Euskal Herria Bildu, este modelo de comedores está agotado, no hay más que verlo, y es el culpable además de habernos traído hoy hasta aquí. Nuestra apuesta va a ser siempre un modelo soberano para que cada comunidad escolar pueda elegir lo que mejor necesita, que es quien mejor lo sabe además, un modelo educativo para que el personal tenga suficiente formación y desde luego unas condiciones de trabajo dignas, y un modelo que fomente el desarrollo local, un modelo como oportunidad que fomente el desarrollo local, pero también el desarrollo rural, potenciando producción local de alimentos, sanos, lógicamente, pero también ecológicos en la medida de lo posible. Hemendik aurrera, bakarrik geratzen zaigu hezkuntza komunitatea errespetatzea, bere erabakiak onartzea, eta bakoitzaren aukera babestea. Hori da gobernu batek egin beharko lukeena. Orduan, galdera zuzen bat egingo dizuet, eta galdera orain dela 3 hilabete egin genuena ere bai. Zergatik urtarrilaren 10ean zuen kabuz hartzen duzu erabaki bat, eta erantzuna ikusterakoan berriro kajoian sartu ezer egin gabe. Hori da gure galdera zuzena, eta gaur zerbait ikusten dugun. Eskerrik asko berriro, talde osoari. Eskerrik asko, López de Arroyo Anderea, orain Uriarte Anderea zurea da hitza. Eskerrik asko, batzordeburu anderea, batzarkideok, arratsalde on guztioi. Gaurko agerraldian, batzorde honetan,
eskola jantokiak kudeatzeko gurasoi emandako aukera proposamenaren inguruan azalpenak ematera gatoz. Horretarako, hemen diran edekin, lehen azandan bezala, Olatz Garamendi Anderea, Administrazio eta Zerbitzutako sailburuordea, eta Maia Jauregi Berri Anderea, kudeaketa ekonomikorako zuzendaria. Naiz eta oso ezaguna izan, lehendabizi eskola jantokien zerbitzuaren gaineko laburpentso bat egingo dugu. Ondoren, gurasoi emandako aukera, zertan datzan, azalduko dugu, eta horretarako egin dugun ibilbidea. Eta azkenik, momentu honetan, eskuartean dugun erronka zein den aurreratuko dugu. Sarritan izan naiz legebiltzar honetan, eskola jangelen kudeaketaren berri emateko. Ezaguna denez, gaur egun, 83.000 menu inguru ematen dira, egunero, sare publikoan. Eta 506 ikastetxe inguruk daukate zerbitzu hau. Esan beharrean gaude, eskola jantokia ezinbesteko zerbitzua bihurtu dela. Gizartea ere aldatu egindalako, eta familien beharrak eta batez ere lana eta familien arteko kontziliazioak direla tarte. Jangela zerbitzua, hezkuntza arloan berdintasuna eta ekitatea bermatzeko tresna ere bada. Bestalde, hezkuntza zerbitzu osagarri honek bere ezaugarriengatik gure seme-alaben osasunaz ari garelako, berme eta segurtasun neurri handienak eskatzeaz gain, kalitatezko zerbitzu ere exigitzen du. Jangela zerbitzuaren prestazioa, kudeaketa formulari dagokionez, Hezkuntza Unibertsitate eta Ikerketako Sailburuaren 2000ko martxoaren 22ko aginduaren bidez arautu zen. Hori da, gaur egun indarrean dagoen kudeaketa eredua. No obstante lo anterior, existen voces que apoyan y nos solicitan el que se posibilite otras fórmulas de gestión, además de la gestión anteriormente señalada, y es por ello que, atendiendo a su vez a lo resuelto por este Parlamento, en el 2016 se pusieron en marcha 4 proyectos piloto gestionados por las asociaciones de padres y madres, organizando el suministro con los productores locales y pequeños comerciantes y utilizando, en la medida de lo posible, productos de alimentación ecológicos. Los centros que están tomando parte en este proyecto son los siguientes. CEIP Becoventa de Marquina, que inició el proyecto a finales del curso 2015-2016, el CEIP Allende Salazar de Guernica, que inició el proyecto en septiembre de 2016, el CEIP Laucariz de Munguía, que lo inició en el 2017, y el CEIP Urduña, que lo ha iniciado en el curso 2018-2019. Estos proyectos piloto llevan un diferente recorrido en su grado de ejecución y su desarrollo nos permitirá avanzar en las diferentes fórmulas de gestión que pudieran plantearse. Beno, baina arira etorrita, gaurko egunean hona ekarri digun gaiari helduz, lehenengo eta behin legebiltzar honek 2016ko otsailean onartutako erdibideko zuzenketa gogoratu behar dugu. Eta honela dio, Eusko Legebiltzarrak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio intentsifikatu ditzala lanak inplikatutako eragileekin. Helburua da indarrean dagoen kontratuan zehar aztertu eta erabakitzea eman beharreko pausoak, horrela, bere kasuan, ikastetxe publiko bakoitzak bere jantokia kudeatzeko modua aukeratu ahal dezan. Horrela, 2017ko abenduaren 15ean jantokien jarraipen batzordea eratu zen. Eta bertan, eskola jantokiekin lotura duten hainbat eragilek hartu dute parte. Izan ere, Hezkuntza Saileko Administrazio eta Zerbitzuen Sailburuordetzako kidekin batera, ondorengoek osatzen dute batzordea. Ikastetxen aldetik, sarean, haur eta lehen hezkuntzako ikastetxeetako zuzendarien elkartea. Eta bigarren hezkuntzako ikastetxeetako zuzendarien elkartea. Familien aldetik, EIGE, Euskal Herriko Gurasoen elkartea. Langileen aldetik, LAB, Garbiketa eta Sukaldaritza kolektiboan ordezkaritza handiena zuen sindikatua. Eta bestaldetik, elikagaien segurtasunean eskuduntza duen Eusko Jaurlaritzako Osasun Saileko zuzendaritza, eta Garapen Ekonomiko eta Azpiegitura Sailari aitzikitako Elika Fundazioa. Azkenean, Euskal Autonomia Erkidegoan nekazaritzaren eta elikaduraren arloan ahalik eta segurtasun handiena lortzea helburu duena. Lehenengo bileran, 2017ko abenduaren 15ean, batzordea eratu zen. Helburua zehaztu eta lan metodologia adostu zen. Bertan, hainbat esperientzia entzuteko aukera eta batzorde kideek interesgarritzat jo zituzten erakunde edo kolektiboetako ordezkariei deia egitea adostu zen. Proposamen guztiak sokondu eta aztertze aldera eta batzordearen ikuspuntua
ahalik eta sendoena izateko. Horrela, laburbilduz, hauek izan dira batzordean entzundakoak eta aztertutako esperientziak. Euskadiko nekazari elikagaien kooperatiben federazioko idazkari teknikoarekin erkidegoko ekoizpena edo produkzioa aztertu zen. Bertako produktu motak, auto-hornikuntzarako mailak eta esplotazio motak eta kopuruak. Urkiolako landa garapen elkarteko gerentiarekin, elkarte hauen zeregina azaldu zen, eta Markinako bekobentako jantokien proiektu pilotuan eman duten laguntza, batez ere hornitzaileen kudeaketan. Euskal Autonomia Erkidegoko dietista nutrizionisten elkargo ofizialeko idazkaria menuak hobetzeko proposamenen inguruan aritu zen. VSF bidezko elikadurako koordinatzailea jantoki jasangarriak eta bidezkoi buruz aritu zen, eta transizio baten beharrari buruz aritu zen. Beste batzorde batean, kontratazio publikoa eta arlo juridikoa aztertu ziren. Kontratazio publikoaren araudia eta prozedurak azaltzeko. Bertan izan zen kontratazio publikoaren aholku batzordean aholkularitza juridikoaren arduraduna. Hau da, el responsable de la Junta Asesora de Contratación Pública, órgano de carácter central que asesora en contratación a todo el gobierno. Baita, gure platera gure aukera, ekimenaren 4 ordezkari ere izan ziren. Ekimen honen helburuak azaltzen eta bertan parte hartzen dutenenak ere. Bizkaiko nekazari elkartea, Janguri ekimena eta Berton Bertokoa. Bi enpresetako ordezkariak ere izan dira beraien lana azaltzen. Gaur egun jantokietan lanian ari den auzolagun enpresako ordezkariak eta beste enprese txiki batekoak ere EIGek proposatuta. Beste erkidegoetako esperientzi buruz, Kanariar Irletako ekokomedores proiektua eta Nafarroako jantokien kudeaketak azaltzen dira. Bizkaiko osasun publikoaren arduradunak, eskola jantokiak dituzten osasun kontrolak azaldu zituen, elikagai laginak, kontrol planak, kontrolaren maiztasunak, baita ere elikadura osasungarriaren aldeko ekimenen inguruan, hezkuntza sailarekin batera landutakoak azaldu zituen. Eta laukarizko proiektu pilotuko ordezkariak ere bertan izan ziren beraien esperientzia azaltzen. Proiektuan nola eratu zen, eman dituzten pausoak, kontratazioak nola egin dituzten, eta abar. Hauek guztiak entzun ondoren, azaroan egin zen batzordean, EIGek eta EISek egin zituzten proposamenak eta balorazioak tratatu ziren. Eta esan beharra dago, funtzean, batzordekide guztiak proposamenen gehienekin bat zetozela. Gaiak duen garrantziaz eta konplexutasuna, jantokien zerbitzua hobetzeko nahia, eredu osasungarriagoa eta jasangarriagoaren nahia, bertako produktuak erabili ahal izatea, ekologikoak, zirkuito laburrekoak, menuak hobetzeko proposamenak, formazio beharrak, gune hezitzaileak. Batzordearen azken bileran, urtarrilean eta kudeaketaren inguruan gainontzeko kidei beraien proposamenak aurkezteko aukera eman ostean, sailak proposamen berri bat jarri zuen mahai gainean. Hau da, gaur egun indarrean dagoen jantokien kudeaketa zuzenaren gain, sailaren proposamena aukera berri bat irekitzearena izan zen. Eta horrela, borondatez eskatzen duten guraso elkartei gestio integral egiteko aukera ematea proposatu zen. Beti ere, ikastetxeko ordezkaritza organo gorenaren oniritzia badute eta beraien estatutuetan zerbitzu hori ematea jasotzen badute. Horrekin, hezkuntza sailak urtarrilaren 10ean, azken urtean zehar egindako lanaren ondoren, indarrean dagoenaz aparte, juridikoki bideragarria ikusten zuen beste eredu bakarra azaldu zuen. Hain zuzen ere, guraso elkarte kudeatu zezakena beti ere horrela nahi izanez gero eta prozesu guztiak arduratuz. Argitu nahi dugu, hezkuntza sailak ez duela kudeaketa eredu aldaketa bultzatu nahi, baizik eta beste eredu bat eskatzen dutenei aukera ireki. Borondatezko aukera beti ere eta juridikoki bideragarria dena. Proposamen honek araudiaren garapena beharrezkoa du, eta garapen honi ez zaio oraindik hasiera eman. EIGE sare publikoko familien elkarteko ordezkariekin kudeaketa ereduaren inguruan lanean jarraitzea adostu dugulako.
indarrean dagoen erregulazioa aldatu aurretik. Azkenik, dakizuenez, eta kudeaketa zuzenari dagokionean, datorren ikasturterako kontratu berriari ekin diogu eta hainbat aldaketa, moldaketa eta hobekuntzak sartu ditugu tramitazioan dauden pleguen proposamenean. Aldaketak nagusiki ondorengoak dira. Euskadiko elikadura osasungarrirako ekimenekin lotutakoak, beste batzuen artean fruta eta barazkien kontsumoa gehitzeko. Ingurumen irizpide berriak sartu dira. Eta kontratazio lege berriaren egokitzapenak ere. Enpresa txiki eta ertainen parte hartzea sustatzearen alde, lote kopurua gehitu egingo da, eta kalitate prezioa neurtzeko erabiliko diren irizpideak ere aldatuko dira, zerbitzuaren kalitatea hobetzeko asmoarekin. A modo de resumen, quiero subrayar varias ideas. Así, el Departamento, con su propuesta de enero de este año, no pretende imponer otro modelo de gestión, muy al contrario. Lo que pretende, o lo que pretendía en el marco del trabajo derivado de la Comisión de Seguimiento, es dotar de otra posibilidad de gestión que permitiera a las asociaciones de padres y madres la gestión de los comedores escolares. Una posibilidad que pivota sobre la idea de la voluntariedad, esto es, de la voluntad de las asociaciones para desarrollar dicha labor. Se trata, pues, de ser posibilista. Y por otra parte, como hemos hecho hasta ahora, desde el Departamento seguimos trabajando para que la prestación del servicio se desarrolle con la mayor seguridad y calidad. No nos cansaremos de repetir que para nosotros y nosotras este servicio ha de prestarse con total garantía, dando respuesta y satisfacción a las demandas de las familias, ya sea tipologías de menús, dietas especiales, etc. Beno, honekin bukatzen dugu momentuz, espero dugu baliagarri esan dakizuela emandako azalpena eta araen zuen esanetara geratzen gara edozein gauza argitzeko, edo zehazteko. Eskerrik asko Uriarte andrea, orain por parte de H. Bildu, López de Arroyabe andrea.